Maite Caballero, Bergarako Alkonbidaietako arduraduna, kaixo. Bai, egunon. Gabonak gain gainean ditugu, zer moduzko sasoia izaten da hau gaur egun bidai agentzia batetarako? Bueno, nik uste egunetik egunea hobio izaten dela. Jendia gehiago animatzen da, familiak ere, eta bueno, aldatzen nahi da sasoi hau, eta hobeo digu. Garai batean etzen olakorik ez da? Danak etxian, familiakin, eta oain jende asko kanpora. Baina familia guztiak, osorik. Pentsatu ere ez da, Maite, suposatzen dut garai batean horrelakorik izan zitekeenik. Ez. Leheno danazan etxian egitea, etzan kalera irtetzen gauian, oindan aldatzen nahi da. Eta bideiak bai. Eta orduan, oain, jende asko ateratzen da gabonetan. Baina esan duzu familian. Familia asko, bai. Leheno etzan pentsatu ere egiten etxetikan kanpo ospatzia egun hauek. Baina orain jende asko joaten da, familia osoa gaitona monak, amak, umiak, danak batera, eta, bueno, bai. Hortaz, elkarrekin Gabonak ospatzera, baina beste non baiten. Beste non baiten, euskia topatzen, eta, bai, errez egiten egun hauek denentzako. Zer topatzen dugu, eguzkia aipatu duzu, bai? Eguzki bila joaten gara? Bai, eguzki bila, Kanariasea, gehien bat zatikan da, destino bat, erreza joateko, helduak joateko, umiak joateko, danak joateko, eta bai, Kanariak izaten dira destino eder bat. Neguko giroa duten iparraldeko herrialde horiek eta ez dute erakargarritasunik? Ez, asko ez. Bai egia da, aurten 26-tik 30-era jende asko joan dela hiriburuetara, Europaldea. Baina ikustea pixkat merkadillos navideños eta jende asko joan da hola. Baina hor familiak ez, hor bikoteak eta hola. Horre beste bezero mota bat izaten da orduan. Bikoteak, gazteagoak, lagun artean akaso. Hori da, 26-tik 30-era, egun fuertiak hemen utzita, gero joan dira bai. Hori da, ez da ipatu duzu egun fuerteak, Eguberriak, Urtezar, Urteberri, horiek oraindik ere, hemen ospatzen ditugu, ala familiak kanpora joaten diren kasuetan, kanpoan ere ematen dituzte berdin egun horiek. Familian joaten dienak, kanpoan egiten dute, baino Urtezarrak gehiago oraindikan. Urtezarra diozu kanpoan, errazago Eguberri eguna baino. Hori da, oraindikan, Eguberria eta Gabon gaua etxean egiten da gehiago. Eta jendia hasten da Urtezarretan irtetzen. 24-25 ohiturei hortaz zeusten diegu oraindik ere. Bai, pitxin bat bai. Aldatzen nahi da, baina oraindikan bai. Eta gutxi gora bera, bataz beste, zenbat egun ematen ditugu kanpoan? Hiriburua balima da, 4 bat. Eta Kanarias balima da, 7-10. 7-10, oporraldi majoa egitera iritsi gaitezke hortaz. Eta zenbat diru gastatzera llegatu gaitezke? Asko. Gabonetan asko, zatikan daia abuztua bezala. Temporada alta eta desente. Preziotan hortaz, antzera jarrita dagoia. Bai. Suposatzen dut, destinoaren arabere ere izango dela. Inkluso gehiago ere. Segunetan ora, garestiago ere, garai horretan bidaiatzea. Hori da. Eta jendearentzako, udako oporraldiak jarraitzen du lehentasuna izaten, ala geroz pixu gehiago hartzen ari dira Gabonetako oporrak? Ez, oraindikan abuztuko oporrak izaten dira handienak. Bigarren oporraldi moduko bat izango litzateke Gabonetakoa, bigarren, hirugarren? Hori da, baina nik uste hori ja aitona monak eta lagunduta ordaintzen. Izaten da familia eta orduan, bueno. Eta askotan aitona monek egiten dute hor alegina, baita ekonomikoa ere. Bai, nik uste bai. Eta noiztik hasten gara, Gabonetarako oporrak erreserbatzen, begiratzen? Aste santu nostian, ia hasten gara. Aurten lekurik aukeratuenak zeintzu izan dira? Izan dira, Kanarias esan dugun bezala, Egiptora de joan da jendia, Egiptora de joan da, eta gero izan dugu Praga, Paris, Alsazia, toki horiek izan dira. Eta pixka bat lekua bera kontuan izanik, ekonomikoki zenbat kostatzen den kontuan izanik, bada lekuren batek Gabonetan joateko berezikia proposa izan daitekeenik? Planen bat? Naiz eta oso garestia izan, Laponia aldea oso polita da joatea. Oso polita da. Zatik handago pentsauta Gabonetan, familian joateko, baina umiekin. Polita, oso polita. Maite Caballero, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri.